Politikan eta baita ere arlo profesionalean eta arlo personalean ere bai. Beti aurrerantza begiratu behar da. Baina horretarako beharrezkoa da erreferenteak argiak izatea, argiak edukitzea. Eta guk, hor Eusko Alkartasunean suertea izan dugu, suerte pizka bat izan dugu. Segurazki, suerte hori beste arlo batzuetan faltan botatzen dugu, baina hemen suertea izan dugu. Gu eta Eusko Alkartasuna osatzen dugunok inoiz ez gara ibili gauza arraroetan, korruptela horietan, Guggenheim, Balenciaga, orain Zabalgarnikoa ere iruten da, Irungo Ogasuna, gu horretareko hausietan inoiz ez gara egun. Gu beti erreferente argiak. Eta geur, arrotasunez esan dezakegu, Eusko Alkartasuna bere jaietzatik izan dela, politikaren erregenerazio etikoa bultzatu duen alderdi bat.